ongietorri. Poztekoa da hainbeste jende hemen elkartu izana, bai guraso, bai irakasle, ez duen gutxi gore espero mendik uzteitu gehienak, eta baita irakasle hoiak ere hemen daude, gure jubilatu burukalariak ontxekoro barrua sartzen. Gaurko hitzaldia hezkuntza lege berriaren inguruan izango da, eta ikastolan elkartearen ahotik entzungo dugu. Hementxe dauzkagu Jose Luis Sukian, ikastolan elkarteko zuzendaria, eta Koldo Tegitu, ikastolan elkarteko lehendakaria. Nik hitzaldia bizatitan banatzen dut, ez dakit hola, ondo esango dute baina. Lehenengo zatin ikastolan historioa kontatuko digute. Ikastolak sortu zienetik egunerako, gaur egungo bidea edo azalduko digute, bidean izandako oztopoak eta hartutako erabakiak. Eta gero ja bigarrengo zatian gaur egunean, 2022 honetan kokatuko gea, eta lege berri honen iritzalpean jarriko gea. Pixka bat, lege berri honek dakartzan aldaketak ikusi, eta aldaketa horietan ze onartu, zer ez onartu, ikastolen posizionamentua pixka bat zehaztu. Beti eta ikastolen endekalogoa oinarri hartuta, bai? Ikastolen izaera, nortasun hori bizirik mantentzeko. Eta besterik gero bukaeran galderentzako tarte bat ere egongo da, eta animatzen zaituztegu dazkazuten zalantza horiek edo galdera horiek aurretik sortutakoak edo hitzaldian zehar etorriko zaizkizuen horiek galdetzeko. Eta besterik gabe? Jose Luisita? Bale, eskerrik asko. Larraitzek esan duen bezala, lehenengo zatia ez da hainbeste ikastolen historia, baino bai, zer nahi dugun pixkate ikusi, ez? Lege baten aurrean, posizionamendu bat edo balorazio bat interakoan, beti nunbaitetik egiten da. Segun bakoitzan, nun dagoen, ze pensatzen duen, eta ze helburu dauzken horren arabera egiten ditu balorazioa. Eta horregatik egiten dugu lehenengo zati hau, ikastolen historia moderno, 50. hamarkadatik ona, luzea izan da ere, hor bai egon direla momentu batzuk nun ikastolok erabaki estrategiko batzuk hartu ditugula, eta ze erabaki izan diren eta zergatik izan diren, izango da lehenengo zati honetan egingo dugu. Horregatik, hito historikoak esango nuke, asko daude, baina gu saiatu gehan hiru hito historiko hartzen ditugu. Eta lehenengo hitua noiz nun markatzen dugu, hirugarren hamarkadan. Lehenago, 50. hamarkada, euskera inguruko irakaskuntzan bizi izan ziren etxe eskolak esaten zianak. Danok haitu dugu, Elbira Zipitria, eta nolabait lehenengo ikastoletako sortzaile bezala. Egia da, baino ez hainbeste. Egia da, beak martxan jarri zuela euskarazko irakaskuntza 50. hamarkadatik aurrea, baina horien ezaugarriak oso ezberdinak ziren, gaur egun ezagutzen ditugun ikastole. Elbira Zipitriak egiten zuena, talde txikietan lan egiten zuen, aukeratzen zituen bai ikasle, bai familia maila sozioekonomiko honeko familiak ziren eta euskaldunak ziren. Eta bere helburua zein zen, etzan goizeko 9-etatik atxaldeko 4 arte edo 5 arte klase ematea, baizik eta ordutegi txiki batean, mugiz batean, ikasle horiek eta ikasle horiek 9 urte arte euskeraz irakasten zituen, ez? Hortarako metodo pedagogiko osonak, aurreratutak, eta baina egiten zuen adin konkreto batean, 9 urte arte, garai hartan, zuetako batzuk seguru dezutela ingreso, 9 urtekin ingreso egiten zen, eta ingreso gainditzeko prestatzen zituen ikasleak. 9 urtekin, eta behar horrekin zer egin nahi zuten, demostratu nahi zuten, posible zala euskeraz ikastea. Zerean, materia guztia. Hola egon ziren, urte batzuk, eta beraiekin ibilitako bai nagile batzuk, irakasle batzuk, bai guraso batzuk, esaten zuten, hau ondo dago, baina ez da gure dugula. Guk zer nahi dugu? Gure dugu ikastolak gizarte osora zabaltzen. Gure duguna da, ikasle guztik, ume guztik, ikastoletan euskeraz ikastea. Eta hor dator guk ezagutu
gaur egun, ezagutzen dugun, ikastolen sorrera. Kaso hortan ja, familia ardaldunei ere irikita zegoen, eskola gutegi osoa zegoen, metodo pedagogikok bai, mantentzen ziren eta Elbira Zipitriakin ikasitakoa martxan jartzen zen, baina azkenean egin nahi zen eskola, garai hartako eskola nazionalak esaten genuen, eta erlijiosoari alternatiba bat planteatzea. Hori izan helburua. Oso ondo, eskola nazional dago, eskola nazionalak erderaz egiten die, administrazio dago, guk ez dugu hori nahi, ez da ere erlijiosoak ere, eta alternatiba planteatzen dugu, eta hortik sortzen da gaur egun, ezagutzen dugun ikastolen movimentua. Hori Franco garaian, bere gora bera guztiekin, eta Franco hil ondoren Eusko Jaurlaritza etorri zen. Eusko Jaurlaritzan, arazo bazuken. Eusko Jaurlaritzara Madriletik, garai hartan eskola nazional horiek transferitu izien, eskola transferituak esaten genituen, horiek orokorki erderazko sare bazan, bere aurreko urtetako jitekin, baita ere eskola erlijiosoak hor zerean, baino baita ere ikastolak. Ikastolak zer irtenbide, ematen zitzaien ikastolei. Kokatu behar dugu nunbaiken ikastolei, lagundu behar dugu, eta nola egiten dugu hori. Eta hortarako sortu zen, Goetxearen lehendakari zala eta Enike, hezkuntza sailburua zala, Eike lege egin zuten. Eta Eike legean zer proposatzen zen? Eike legean zen, eskola erlijiosoak hor daude, eta publiko bezala konsideratzen dela eskola transferitua eta ikastolak. Ikastolai sortzen zen Eike institutoa, eta hor nolabait, izaera publiko ematen zitzaien ikastolei. 82. urtea, 82, hor egon ziren. Hor, nahiko eztabaida sortu zen, gure ikastoletan ohituta gaude eztabaida horietan, eta azkenean ikastolok jarrera bat hartu zuten, ez eta eztabaida handia izan, eta izan zen ez zela onartu Eike legea. Ez zela onartuko, eta zergatik ez zela onartzen. Arrazoi ezberdinak ziren, ez da bat bakarrik. Baina bat eta oso importantea izan zen ezin dugu onartu sare publiko barrun bi ikastetxe mota gotea. Danontzako berdinen izan behar, dano nolabait ezin dugu diskriminatu batzuk eta bestek, kontutan hartu jarri behar geha 80. urtean, garai hartan eskola transferituen egoera zintzen. Eta gure helburua, ikastolen helburua da, sare publikoa errotik aldatu behar da, beste berri bat izan behar da, eta honek ez du erantzuten gure nahi. Eta azkenean, hor gelditu zen, Eike legea bertan berak gelditu zen, gero, egon ziren elegite batzuk, eta baina azkenean ez zen bideratu, zerre, eta gelditu ginen, berri bere ikastolok, limbo batean. Hori izan zen, 85 urte arte, 85 ja loe sortu zen, eta baita ere konzertu bat, gaur egun esagutzen dugun konzertu bat, 85. urtean sortu zen, baina hor gelditu zen. Hori izan zen, seguraski gaur egunak proposatu ezkeo onartuko genuke, horlako zerbait, baina garai hartan hori izan zen. Eta hirugarren hitu edo zein da, 83ko legea. Baina 83ko legea ere ezin dugu ulertu 88ko, 88 lege kontutan hartu gabe. Eta 88ko legea zezan, bateratzeko konfluenzia legea. Esken finean, jarraitzen zen arazoa, ikastolak hemen daude, ikastoli zerkili ematen zaie, hauek publika izan nahi dute, eta baino ez dute gaur egun dagoen publika izan nahi, eta, negoziazio horietan, eta kasuntan Albanza, zegoen lehendakaria eta hezkuntza sailean Rekalde, egin zen 1988ko legea, konfluenzia legea ditzen genion. Eta zein zen 88ko legearen helburua, eskolen publiko berri bat sortzea. Hori zen, 88ko legeak esaten zuena.
esaten zuen, sare bakar bat, sare publiko bakar bat izan behar dela, ez garai hartako publikako esaugarrekin, segura eski ez da ere ikastoletako esaugarri guztiekin, baina azkenean egin behar da fusio bat, bien arteko fusio bat. Hori lege baten islatu barzala, epe bat jartzen zen, eta bitartean ikastolentzako beste tratamiento ezberdin bat eman zitzaien hiru aldetik eta finanziazio aldetik. Hori horregon zen 93 arte. Bitartean, 5 urte horietan negoziazioak, nola egin, zer bere egin, nola, hortik ibili izan, eta honen ondorio egiatorri izan 93ko legea. 93ko legea, ja, buesa, garaian, baina 93ko legean etzan planteatu konfluentzia, bisaren arteko konfluentzia. Egin zan planteamentu izan zen, ez, hemen sare publiko dago, sare publiko dauzke bere esaugarriak, eta zuek, ikastola, bi aukera daukazue, edo integratzen zate sare publikoan, edo, sare itundua bezala, gelditzen zate, eta ja, hemendik aurrera, ez dugu gehiago hitz egin du ikastolak sare bezala. Zuek, izango zate, edo itundua, edo publika barrune, egongo zate. Hor, berriro ere, eztabaidak, zer egin, nola egin, batzuk esaten zuten, sare publikoan sartzea, eta gero barrutik aldatuko du sare publikoa, beste batzuk esaten zuten ezetz, hori imposiblea da egitea eta gaina gure esaugarri guztik galduko ditugu, gure autonomia, ezin dugu hori egin, beste batzuk dirokin nahiko geizki, zerean, hori biai ikastola guztiko bat zerean, baina batzuk okerrago beste batzuk baino, eta azkenean, bozkatu zen lege hau, naiz eta eskola publikoarena deitu, gure karizketatan zen ikastola publikatzeko legea, la ley de publicación de las ikastolas, ditzen zen. Horregon zen, eta azkenean ikastolon eguneko 75 gutxi hori bera erabakizun mantentzea, eta gainontzeko guztik publikan integratzea. Hemen ere, ikusten dezuten bezala, berriro ere ideia berdinari geunden ikastolo. Nahi dugu eskola publiko horri bat, ezberdin bat nahi dugu, ezin da izan gaur egun dagoen eredu zentralista, administratibista, beste bat izan behar da, gertuago herritik, gurasoen parte hartzea, autonomia, konzeptu guzti horiek horregon ziren defendatzen baita ere garaio. Eta ja, 93 ona, hor jarraitu du, efectivamente, sari itunduan, ez sari itundu barrun bai, baino ez integratuta, beti talde bezala konsideratu da eta hor mantendu da, eta nahiz eta garai hartan horreze famatu hori, sare famatu da, ja hemendik aurrera ez dugu mikrofonoa ez da bide. Mikrofonoa ez da izu entzuten, osea, gehiatu ina. A ver, guai? Entzuten zane alari, baina bueno, ez dakit. Guai gehitzen da? Bai, bale. Esaten genuen ez, buesak, ja, esaten zuen, ja, ez dugu gehiago itzingo ikastoletaz, ez zuen asmatu, eta gaur egun, 2022 urtean, hemen gaude, eta ikastoletaz, hitz egiten nahi da ez. Eta, kontestu hortan, dator, ja, momentu hortan, daukagun legea, ez? Legea, eta azken 2 urte hauetan izan ditugun profesoak, ez? Bere momentu, bain dela urte terdi, dekalogo aurkeztu genuen, ikastolen movimentuak. Ikastolen dekalogo aurkeztu genuenen zer nahi genuen. Azkenean nahi genuen azan, esan, gure ustez, hezkuntza sistema onba, egoki bat, funtzionatzeko, lortzeko, ikastetxek ze esaugarrik izan behar dituzten. Eta gero, ikusiko dugu, nola funtzionatzen duen, eta baina azkenean gure nahi duguna da, ez lotu eskolaren ikastetxe on baten funtzionamentoan bere izaera juridikoarekin, baizik eta bere esaugarriekin. Zer egiten duen eta nola egiten duen. Hori nahi genuen, jarri genituen 11 puntu horiek eztabaidan ikastoletan, batzuk eztabaidatu dezute gehiago, beste batzuk gutxigo, hor egon da urte eta erdiko prozesua,
Baina, bitarten, etorri da lege aurretik akordioa, alderdi politikoen artean egindako akordioa, eta... Bai. Ez. Beste bat dut. Bai. Bueno, orduan, bitarten etorri da akordio politiko bat, aurtengo maiatzean, ekainean egitako akordioa alderdi politikoen artean, eta aurtengo iraian etorritako legea. Lege proposamena, lege zirriborroa. Guendio legea ez dago parlamentoan, gobernu kontseiluak ere ez du onartu guendio, guendio da zirriborro bat, aldaketa batzuk izango ditula, eta ikusiko dugu hori nola bukatzen du. Principios, esaten zuten, guain, abenduan onartuko zala gobernu batzordean, ja, otsaian juteko parlamentura, eta gero, hauteskunde tarten egon da, segurazki gai edo urrian onartzeko. Ja, azte honetan esaten egide, sarrila martxo bitarten onartuko dela gobernu batzordean eta gero parlamentua jungo dela, ikusiko dugu. Guan dio, gutxien ez urtebeteko epea bai izango degula, baina, bueno, ja, badauzkagu, nahiko puntu edo, nahiko artikulatuak ikusteko nundik noa dijoan artikulua. Eta bai ingo degula, konparatu, momento guk dekalogoan jarritako biltzak zintzu diren, edo ze esaugarri izan barko ziren, baita ere, jarriko dugu ere, hezkuntza akordioan zer jasotzen zuen, gero ere esango dugu, hezkuntza lege zirriborro hortan zer jasotzen duen, eta azkenean zein dan ikastoren iritzia gai horietan. Ez ditugu 11 puntu horiek tratatuko, baina, bai, importantena bintzat, bai, jarriko ditugu mai gainean. Orduan, lehenengoa zein izango litzake, universala. Hemen, universal konzeptuotan ikustet oso danok ados egongo gehala, bazterketarik gabeko nolabait politika egon behar dela, ikasle edozen ikasle familia aukera ezen behar duela, edo eskubi izan behar duela bere irakaskuntza lortzeko, doain izateko, eta ez dago gauza handirik, danok ados gaude. Berez, hezkuntza akordioak ere gauza berdinak esaten du, bai printzipioak, bai helburuak, bai hemen jartzen dutela lortzeko zeintzuk dien bi tresna jartzen dugu. Hori, nolabait universala izateko. Bat, doakotasuna eta beste bat planifikazioa. Bueno, logikoa dauke, ze kuotak baldin badaude azkenean horrekin gizarte zati bat usten duzu kanpo, eta lortu behar da doakotasun sistema osoan, eta planifikazioan baita ere, gero ikusiko dugun bezala, hor planifikazioarekin ekiditu nahi da, nolabait, geto sortzea. Hori, erraz esaten da, edo ez oso bada nola lortzen da, baina egia da, administrazioa talde hortatik esku sartu beharko lukela, nolabait, ikastetxeen arteko ezberdintasun horiek nolabait ekiditeko. Legeak ere, helburuekin, ados, baita ere jartzen du, baita ere esaten du doakotasuna eta planifikazioa tresna bezala erabili behar diela, baino, eta hemen dago lege honek dauken baino oso handie, ez du zehazten bi helburu lortzeko ze mekanismo eta ze epe erabili behar dien, alegia. Esaten du, doakotasuna. Doakotasuna esatea, erresa da, baina doakotasuna lortzeko behar duzu, sare itunduan dauden ikastetxei baliabide gehiago jartzea. Ikastolak ez du kobratzen kota bat inoren poltsiko eamateko diru, baizik eta administrazioak momentu honetan ikastetxe baten funtzionamenturako behar dien gutxieneko baliabide ez ditulako jartzen. Hori, realia bada, zuek ideia bat diteko
eta ez da konparatzeagatik. Baina, momentu honetan sari tunduan Jaurlaritzak hezkuntza sailak gutxiora bera, 7,1 milioi gastatzen ditu, eta ikasle berdinekin sare publikoan 1.900 milioi. Edo batek, astakeri bat gastatzen du, beste batek, gestionatzen du ondo ez, siguiente. Seguro ez da bat, ez bestea. De hecho, gu momentu honetan inditugu kalkuloak, gutxi hori bera, gure ustez bentsat ikastetxe batek ondo funtzionatzeko behar dituen baliabideak, baina hitz egiten egea, 250 milioi urtero jarri beharko lukela gehiago gaur egun jartzen duena baino Jaurlaritzak. Claro, hori ez da egiten urte bete, 2 urtetan. Ez da finkatu behar die epe horiek, gu kalkulatu du, baina igual izan dizke 200, edo izan dizke 325. Hori da, guk egin dugu kalkulo bat. Eta hemen, zirreborrontan, ez du esaten doakotasun horta nola egituko da, nola finkatuko dien zintzuk dien gutxieneko gozteak, eta ez da ere sekepek markatuko dien hortarako. Lorloe beak egiten duena. Lorloek esaten du, talde bat sortuko dela, izateko, ikasle plaza baten kostoa finkatzeko, eta horren finanziazioa bideratzeko epeak jartzeko. Eta hemen, lege zirborronik ez du esaten, ez du esaten. Eta gauza berdina gertatzen zaigu planifikazioarekin. Eta planifikazioarekin badago, doakotasuna eta planifikazioarekin ere gauza berdina gertatzen da. Beti legeak esaten du geroko, dekreto eta aginduetan bideratuko dira gauza guztiak. Eta gero, esatezu gauza batzutan, ados, egon getezke, lege batek ezin du gana arautu, baina bai gutxieneko kriterio batzuk, irizpide batzuk jarri behar dituela. Ezkela, hau dena, lege bat juten da parlamentoa, eta parlamentuak onartzen du, baina gero aginduk eta dekreto hezkuntza sailak egiten ditu, eta ez dauki inolako kontrolik. Beak egiten du, beak erabakitzen du, eta jazta. Segun, ze hezkuntza saila, ze alderdi dagoen, ze ekipo dagoen, ze gauza bat edo besteak gertaturik. Ezin da, olako gai, oinarrizko gaiak utzi olako ekipo baten, edo bat ekipo baten eskuetan. Hori izan behar daia, nolabait, egon behar du prozesu bat jarrita legen bertan. Eta alde hortatik, guz esaten dugu, efectivamente, zehazpin behar dela, noiz eta nola bideratuko dien neurriak hortarako, eta baita ere, gero ondo komentatuko du, baina ikastetxe guztiek nolabait izan behar dituztela baldintza berdinak gero dekreto horiek, edo agindu horiek betetzerakoan. Zeren, hau ere lotuta dago, lege osoan, azkenean bukatzen da gero, eta gero kondo komentatuko du gai hori, beti dikotomia, publika-pribada dikotomia, esatzen da. Esaten du hasieran bai, hezkuntza zerbitzu publiko hor dagoela, eta denek emango dutela, baina azkenean gero, artikuladoan, denbora guztin, uste 18 aldiz, asaltzen da, publikantzako tratamentu bat eta itunduentzako beste tratamentu bat. Eta, baldintza berdinak baldin bauzkagu eta donok bete behar berdinak baldin bauzkagu, nolabait eskubide berdinak ere izan beharko genituzkela esatzen dugu. Beste punto bat dekalogoan ekotasuna da. Ikastolo garbi daukagu, erlijioak fede gisa, kurikulumetik kanpo utxibarko litzakela. Beste gauza bada, erlijioa erakustea, erlijioan historia nolabait ematea, beste gauza, baino erlijioa autenamentu bezala eta fede bezala, kanpo getitu behar bada. Hezkuntza akordioak zer esaten duen? Bueno, gauza berdina esaten du, efectivamente, laikotasuna prinsipio hori bete behar dana. Sartzen du punto bat, eta da lege organikak ezarritako gutxienekoa izango dela. Horrek zesan nahi du. Lorloek lege organikoa dela, eta horrek behartzen gaitu guri
gutxieneko horiek betetzea, ez? Eta horrek esaten du, erlijioa gutxienez, astean gutxienez 2 ordu, eta gehienez 4 ordu, bete behar dira, ema behar dira ikastetxetan. Akordioak esaten duena da, gutxieneko 2 ordu hori dela topea. 2 ordu baino gehiago ezin dira eman ikastetxetan. Eta legeak zer esaten du, zirriborroa. Baita ere, lehitutasuna, beteamente, lege organika izateko gutxienekoare izango dela, baino gero sartzen du punto bat, eta esaten du, itunpeko ikastetxe pribatuen berezko izaera errespetatuz. Alegia, nire izaera erlijiosoa baldin bada, errespetatzen da nire izaera erlijio hori. Laikotasun hor, galtzen du, gure ustez bintzat, bere izaera guztie. Horra jarri dute, evidente da, zergatik egin duten, azkenean eskolari irtenbide bat mamazaiola, eta hobintzat, hori da gure irakurketa, eta horren aurrean guk esaten duguna da, ez da berezko izaera ezin da errespetatu, horrekin baldintzatzen baldin badegu, familia batzuek jarrera edo ikastetxe hortan parte hartzeko aukera. Hor da. Beste punto bat, euskal kurrikuluna, batzutan ematen dut oltakeri badala, baina gure ustez garrantzi handiko puntu bada. Garbi daukagu, etendekaramen esaten genuen, bertatik bertara eraikitako kurrikulunean oinarritzen dela. Eta hau, zergatik esaten dugu. Euskal kurrikuluna esaten dugunen, bere garaian, ingurua egin zanen, hartzen genuen, filosofiak eta badaude definizio asko gehiago gustatzen zait, hor frasetxo bat badago Euskal Kurrikulum definizioan, eta esaten du, garai baten esaten egea, dela bimente, azkenean zan familia, herriak erakusten ziren, seme alabei edo beste umei, zientzian egoiturak, erriko oiturak, bizitzeko filosofia bat, hizkuntza, azkenean dana. Eta hori gero junda hezkuntza zentrotak jundara, eta horrekin azkenean herri izaera bat markatzen duzu. Euskal kurrikuluna azkenean da herri izaera bat markatzeko modu bat. Ez da alde hortatik eskola gauza, ez daukena, partidu hartzen ez duena, azkenean neutroa, ez da zer neutroa. Kurrikuluna hartzen duzu erabaki politiko bat. Hartzen duzu erabaki izaera zure herria nolabait definitzeko apostu bat egiten duzu. Eta adibide garbiena izaten da, usten bat duzu, edozein herria, edozein alderdi politiko sartzen denen, lehenengo gauza egiten duena, hezkuntza ikusi, ze kurrikulu dagoen, eta aldatu, eta nolabait hori kontrolatu. Eta hori da, herri guztiek egiten duten punto bat. Alde hortatik guretzako garbia da, horren garrantzia, eta behiz, hezkuntza akordioan, hori guretzako nahiko arraro izan zen, jakin da ze alderdik aizten zuten akordioa, ez da ipatzen ezertarako euskal kurrikuluna. Arlo pedagogikoan entratzen da, pedagogikoan kurrikulun bat egongo dela, baina ez du gehiago esaten. Eta zirriborroan ere ez, eta irakurriko dugu, zer esaten du, kurrikulun eta oinarrizko gaitasunak, irakaskuntza eta ikaskuntza prozesuak zehazten dituzten elementuen erregulazioa eta kurrikulun. Hau, hemen, Madrilen, Errusian, edo estatu batuetan, berdin balio da. Ez dago diferentzia, batetik bestean. Hoi guretzako, klabea da, eta ezin da hartu, euskal hezkuntza lege baten olako falta, definizio falta egotea, eta bai guretzako oinarrizko konzeptua da, ezin da kurrikularen inguruan hitz egin
euskal dimensioa aipatu gabe, ezin da. Ez da, ezer dentro, hor hartu behar da erabakia, eta horretatik, pentsatzen dugu behintzat, aldaketa nabarmen izan beharko lukela legeak gai horren inguruan. Bueno, arratsaldeon, lehenengo eta behin. Bueno, hemen badaukagu beste kontzeptu bat, guretzat garrantzi handikoa, Euskal Herria. Dekalogoan, bueno, uste dute ondo jasota zegoena, eta gero, hortik aurrera, hau egia dana da, ez da jauzi hezkuntza akordiotik legearen zirriborroa, ja hezkuntza akordioan ez zan agertzen ezer Euskal Herritaz. Hezkuntza akordioa agertu zenean guia bi ekarpen egin genituen, eta bi ekarpen horiek mantendu dugu denbora guztian. Bi ekarpen horiek zer ziren, onartuaz legea, ez da Euskal Herri osorako, baizik eta erkidegorako planteatzen genuena zen bi artikulu egotea, nun pizkat bultzatzeko Euskal Herriko lurralde ezberdinetako ikastetxeen artean elkarlana, proiektua bateratuak, horrelako kontuei bidea emotea. Hori alde batetik, eta bigarrena planteatzen genduna, zen Europar markoko kontsortzio bat osatzea, administrazio publikoen artean, kooperatiben artean, guzti proiektoi bultzatzeko eta Euskal Herrirako hezkuntza sistema propio bidean, kontsortzio horretatik laguntzak emotea. Oso originalak ez ginen, hori proposatzerakoan, zergatik, bitxia bada ere, gaur egun indarrean dagoen unibertsitate legea jasota dagoelako. Ideia hori. Eta gainera, argi eta garbi, ez dira gainera edapen gehigarri bat, ez 37 artikulua dira, lehenengo artikulua eta bigarren artikulua. Eta lege horretan agertzen dena da, agertzen da Euskal Herria, eta agertzen da ere nazio hitza kontzeptua ezala. Orduan, puntu honetan ez genuen, eta ez dugu ulertzen oraindik ere, nola posible, dagoeneko lako aurrekari bat egon da, eta aurrekari hori gainera hezkuntza mundukoa izan da, nola, orain, unibertsitatetik kanpoko legea onartzeko bide honetan, horrelakorik ez agertzea. Orduan, legeari egindako ekarpenetan barriro ere, hezkuntza akordioari egin genuen bezala, barriro ekarpen horiek egin ditugu, eta egia dana da, badagoela hor 75,5 artikulu zirriborroan dagoen artikulua, bai pizkat bideratzen du edo posible izango egingo luke Jaurlaritzatik zehazkari laguntzak emotea. Dauko erredazio pizkat alrebesa, atzerriko ikastetxeekin, elkarlanean jarduteko, laguntzak emoteko, baina, printzipioz, ez gaitu guztiz azebetetzen, argi eta garbi. Gubetzaten dugu, askoz ere, nola esango nuko, ausardia gehiago behar dela puntu honetan ere, eta ausardi horren barruan, guretzat, sortzea olako erakunde bat, olako konsortzio europear bat, oso interesgarra izango litzateke, bultzatzeko hezkuntza, ez bakarrik erkidegoan, baizik eta Euskal Herri osoan, eta elkarlanean proiektuak aurrera bateko, ezta? Orduan esan dakoa, hemen ere, orain dela 12 urte, unibertsitate lege egiterakoan egon zan ausardia, eskatzen dira, ezta? Bale, euskara eta euskal kultura adatz dituena. Beste elemento guretzat oso esanguratsua, ez da? Hemen, bereziki lau elemento aldarrikatu ditugu momentu guztian, ez da? Alde batetik, hizkuntza eredua desagertzea, beste batetik murgiltze eredua ezartzea, hirugarrena, euskara izatea ikastetxeetan hizkuntz behikularra, eta laugarrena, gure ikasleak derrigorrezko hezkuntzak amaitzerakoan lortu behar duten gaitasuna. Printzipioz, badira nahiko neurri makropolitikoak, egia da, askotan igual zen oso hori egunerokotasunan ze lotura duten, ez da? Geletan egiten den lanketan oso makroak dira, eta egia dana da, hori neurri horiek lortuta, bultzada bat da, baina beste batzuk, agian egunerokotasunean, nola esango nukenik, garrantzi gehiago dute, ez dakit, ez baterako, ikasleen artean euskara izatea harremanatarako hizkuntz arrunta, ikastetxean hizkuntza proiektua izatea zentralidadea duena, egualak eta euskaraz izatea, baina
ulertu behar duguna da, neurri hauek azkenak, aipatu dudanak, behar dutela, esango nukerik, aterkin juridiko bat. Eta aterkin juridikoa hori egoten dutzena diraz, lehen aipatu dudan, lau neurri makropolitikoiek, emoten dutze, gero, ezakinik euskararako ordu gehiago egoteko, edo beste zenbait eta gauzetarako, marko juridiko egoki bat. Gero, garapenean, dekretuen bitartez garatzen denean, legean agertzen dena, hauek jasota egotea garrantzia handia daukate. Zer gertatu da arlo honetan? Badagoela jarrera bat, legearen zirriborraren atzean dauden alderdien aldetik, nun, hizkuntzak malgualdirak, hizkuntzak legean jasota egon behar dira, era malgua. Ez badago guztiz zehaztuta, ez dauko hainbeste garrantzirik, ere entzun dugu hezkuntza ereduak gaindituko direla praktikaren bitartez, murgiltze eredua sartzen denean, inkluso entzun dugu super-D eredu bat ezarri behar dela. Hori orokorrean, hizkuntz nagusi bat denean, onartu daiteke. Baina gure ez da hizkuntza nagusia, gure da hizkuntz txikitua. Eta hizkuntz txikituetan zehaztasuna oso garrantzitsua da. Oso. Eta argi eta garbi zehaztuta egotea euskara alorrean zintzu diraz oinarri nagusiak ere. Adibide bat, ziurazki ezagutzen duzuena. Kataluniako hezkuntza legea. Kataluniako hezkuntza legea, egin zenean nahi dela ja urteak, horrela egin zen. Malgua, zehaztasun ditxierekin, eta badakizue, hezkuntza alorrean, Kataluniako legeari egurra boten dutzenean, Kataluniako gobernua galtzen du beti. Konstituzionalean, Supremon, ezartzen denean eureko 25 derrigorrez gazteleraz izan behar dela. Horren hortik ikasi beharko genuke. Ikasiko behar genuke, gurea zehatzagoa izateko. Eta gero, beste elementu bat dago, puntu honetan, egia zen da, puntu guztetarako balio duena, baina kontutan izan beharrekoa. Lege hau, 55 urterako da. Eta agian, euskaren inguruan dagoen marko juridikoa, izan dezake, gaur egunerako, tira, ondo. Baina ez, buruetik behar dugu amendik 15 urtera. Eta amendik 15 urtera ez badago, aipatu dugun pausuak, nekez aurrera egingo dugu euskara gure hezkuntza sisteman. Ekarpenak egiterakoan legeari, aipatu duan lau helburu horietan nola zehazten dira. Hizkuntza ereduak desagertzearena. Hor proposatu duguna da, zedapen indargabetzaile bat egotea, zertarako, gaur indarrean dagoen euskararen legearen barruan hezkuntza atala indargabetzeko, eta era berean 93an onartutako dekretoan, dekreto hori bertan bera izteko, ez da? Guretzat garrantzitsua da, eta batzutan lehen esandakoa, legean zirriborroaren egileen artean, praktikan desagertzen da, ziurazki hau askotan entzun duzu, eredua desagertuko da, jendea ez doalako. Mantentzen bada, eta 92ko lege euskararena 40 urte dekoz, pilot ere hori ere niuztut barneatzeko kontua da. Claro, horra agertzen dena da, esate batarko edozein familia, ordizik bat ez dela gertatuko, beste leku batzutan bai, eredua eskatu eskero, eskaera horreri bidea eman barzaiola. Eta hori gerta daiteke leku askotan. Agian ordizinek ere, ez barkatu, agian aurreatu ez gehi. Baina beste leku batzuetan, ni lehioan bizi naiz, eta gure nire herriaren alboan getxo dago, eta getxon badago oraindik ere Lerroko ikastetxe bat. Eta berantza badoa, oraindik ere jende askatasun oso dauko hori eskatzeko, eta administrazioa eskaera horreri erantzuna eman behar dio. Beraz, badu garrantzia indargabetze, eskatzen ari garen indargabetze hori. Eta bestea, dinote, ideia bat egiteko, 82ko lege bateaz ari gara. Ez badu indargabetzen, eta lege berria, beste 50 irauten badau, 72 urtez benetan euskaren legea aldatu barik mantenduko da, niretzat da, astakeri bat, ez da? Gero, egia dana, legearen zirriborroan aurrera pauso bat badago, bebia finkatzen delako ikasleak derrigorrezko hezkuntza amaitzerakoan helburu bezala, ez da? Eta,
hori irakurri eta gero, jarratzen duzu pizkatxo bat, ez nork ebaluatuko du? Ikastetxetako irakasleak, kontxa. Joder. Claro, gu oso zintxoa gara, eta zuzentu ikastolan izango, venga, frogatu behar dute, maila hori dutela. Baina, claro, nor esaten dugu guri, hori gertatzen dela ikastetxe guztietan. Claro, hor bada, eta guztien dut, joder, ebaluazio diagnostikoak egiten dire. Askotan, kontxo, hain garrantzia eukiko duen dokumento hori lortzeko, joder, Jaurlaritzatik egin dezatela ebaluazio diagnostiko hori. Hori da, pizkat, aldaketa hori aldarrikatzen dugu, Positiboki baloratzen dugu jasota egotea, baina ebaluatzerakoan kontxo ipini ebaluazio diagnostiko bat. Ez dela ikastetxeena, esan dagoa, batzutan, gertatuko dena. Hizkuntza behikularra. Hor ere, garen zirriborran tranpatxoak egiten dira. Tranpatxoak zer zen nahi dut, hitzari uko egiten zaio. Eta leku aman komunian euskara zeiko da, agertzen dira, baina hitz hori juridikoki badu garrantzi izugarri bat. Zergatik du garrantzi izugarri bat? Loen ere, 38. Zedapen nigarria jasota dagoelako. Eta pizkat, zedapen nigarri hori bere historia du. Da, RZ-ek sartundako zeidapen bakarra. Eta RZ-ek Loeri bere okeia mozion hori jasota zegoelako. Eta zergatik zegoen jasota? Ze artikulu horretik, zedapen nigarri horretan, bidea ematen zaiolako hizkuntz autonomikoak kakotzen artean hizkuntz behikularrak izateko. Eta ikastetxearen hainbat esparrutan garatzeko legez. Orduan, guk goratzen du, Lonloea eta Lazaina zaten genduna. Oso ondo dago, zerapen nigarri zergatik. Atea zabaltzen duelako gero, Euskal Herrian, Katalunian, Galizian, lege bat egiterakoan hori erabili daitekelako arlo horretan askoz ere pausu gehiago emoteko. Bueno, ez dira eman. Eta, azkena daugada, murgiltze ereduarena. Horretan, ez da, barriro ere, inkluso jakinda murgiltze eredua batzuentzat kakotzen artean tabu bat dela, hezkuntza akordioan jorratu zen ikaste eredu orokor inklusiboa. Pizkat sinonimo bezala, tranpatxo bezala, pizkat ideia hori jasota goteko. Ez da agertzen legean, ez murgiltze eredua, ez ikaste eredu orokor inklusiboa. Eta, barriro ere, lehen esan dudan konzeptua, aterkin bezala guretzat oso garrantzitsua da. Gero hortik aurrera, egongo diezen dekretuetan hori jasota badago, dekretuak beste jite bat egiko dutelako. Kakotxan artean, ez dut beste gai garrantzi gitxio edo gehiago emon, baina la madre del cordero gazteria zaten dena, hamen dago. Dinote publiko herritar eredutik sortua. Bueno, gure dekalogan 11. puntua zen, baina azkena izateagatik zen agian kontrakoa justo garrantzi gehien edo bizkat daukagun momentu honetan, eztabai honetan, garrantzi izugarria zeukan. Eta gure ustez, nahiko era egokian jasota zegoen gure endako alagoan, eta guk argi usten genuen konzeptu bat, ezta? Titulartasun publikoa ez duten ikastetxek posible dugula zerbitzu publiko bat emon, ezta? Eta horretarako, gehien bat, finkatzen genuen, zeintzuk izan behar diren baldintzak, ezta? Hori klara da, guk esaten duguna administrazioko ez ikarenok posible dugu zerbitzu publiko bat emotean, baina horretarako bete behar ditugu era zorrotz batean zenbait baldintza. Eta gero, gai hori nik uste bere momentuan nahiko ondo jorratu genuela alderdiekin eta eragilekin eta hezkuntza akordioan agertu zen. Eta ez bakarrik agertu ziren baldintza horiek izenaz, baizik eta garatuak egon ziren. Eta goratu guk hezkuntza akordioaren inguruan egin genuenean balorazio positibo bat gai hau azpimarratzen genuen. Eta egia da, hezkuntza akordioan jasota zegoen moduan oso gai eraldatzailea zen. Gogoratzen dut, garai hartan, ekainean, Galizian egon nintzala zementeko lagunekin, hau aurkeztu nuen, egindako aurkezpenean
egon zan garai bateko sailburu orde bat xuntakoa, bere gauko garaikoa, eta ikusi zuenean ere barrituta geratu zen, uste. Hau egitera zoazte, oso gauza eraldatzailea. Apurtzen du, nola esango nukenik, gaur egun dagoen logika hori, gizartean dagoena. Publikoa da, administrazioarena, beste guztia ez da publikoa. Ideia horrekin, ideia nuklear horrekin, akordioan zegoena apurtzen zuen. Esaten, administraziokoa ez den gauza bat ere, publikoa izan daiteke. Baina publikoa izateko baldintz zorrotzak bete behar ditu. Hori dela konzepto klabea. Eta hezkuntza akordioarena, hain pozik egon eta gero, udatik bueltan, heltzen da. Zirriborroa, jasotzen dugu, buelta palante, buelta patraz, irakurri alde batera, bestera, Jose Luis ditu, Jose Luis ez dut topatzen. Benetan ez dago. Bani ere ez dut topatzen, ez zegoen. Desagertu da, azkenengo zirriborrotik. Eta gaionekin, gure aldetik, alderdiekin eta eragilekin egiten ari garen lana, elementu nuklearra da, eta jota fuego ari gara. Egiten dugulako, urratz bat dela. Guztiok eduki dezakegu Euskal Hezkuntza Sistema Nazionala nolakoa izango den, agian buelta honetan eta lege honekin ez gara helduko puntu horretara, baina urratz bat izan behar da. Eta urratz bat izateko guretzat hau oso garrantzitsua, esanguratsua da. Eta argi esan da. Agian, ikastetxe batzuk ezin izango dira Euskal Hezkuntza Zerbitzu Publikoan sartu. Zergatik, baldintza batzuk ez dutelako betetzen. Eta denok ezagutzen ditugu. Zein ikastetxetaz ari gara. Agian, barrire joko dut iretxe ingurura horrelakoak 11 daude. 11 daude zen nahi dut, elitismo punto izugarria duten ikastetxez ari naiz. Horan, nahi badugu, ez dakinik, esan dakoa, urratzo bat egin olako hezkuntza sistema beste erabatekoa, nazionala, hau ezinbestekoa da. Eta esan dakoa, buelta honetan lortzea, egoerari buelta osoa emotea, hori argi daukago ezinezkoa dela. Baina hemen badago klabe bat. Hau aurrera ez badoa, egia esan da, estruktura juridikoan geratzen gara gaur egungo den moduan. Jose Luis lehen esan dugu, 18 puntutan, itunpekoak, publikoak. Horrela, dikotomiari buelta emotea oso zaila da. Horregatik guretzat, agian agertu garenean publikoki, gai honekin oso temati gaude, esperantzaz beteta ere, lana ondo egiten ari dela, eta bere garrantzia badu. Bai, ja pasako gara. Bale. Legearen zirriborroa bere honetan, honekin sartu baino lehen, bai, nola zango nukenik, matiz bat, ezta? Eta oraindik ere gaia jokoan dago, legea jokoan dago. Zirriborroa hor dago, zirriborroaren erekin, lanean ari gara, eskualdeko bilerak egin dituen, agerraldia, uste dugu gauza bi horiek eragina izan dutela, hurrengo guretan ikusi dugu batzuen aldaketa. Orduan, baikorra gaude kontu honekin, baina, oraindik ere, kakosten artean hau politika da, eta gauza batzuk egun batetik bestera aldatzen dira, batek agian jakin barik zein izan dena egutu determinatea, baina bai, guretzat garrantzitsua da doakotasuna eta planifikazio horrekatua. Esaten nuke doakotasunean gaur pildarratzeri ez dakitik irraten entzun baduzue, gitzinaka guk esaten ari garena esaten ari da. Beraz, hor ere ondo goaz. Goratu nola momentu batean zan, zelan da, murriztu, bajatu gabetu bota, ez dakit nizer, kendu, ez dakit. Ja gaur, diskursoa da, puntu horretan, egin behar dela, kronograma argi bat, eta gure finanziazioa gora joaten dene inean, kuota bajatu. Eta egin plan bat, 2-3 urtera, pizkatori gauzatzeko. Logika baten barra. Eta, zorionez, puntu horretan ja, diskursoa aldatzen ari da.
Hizkuntza ereduak, bazandakoa, oraintxe horretan azalduana. Horretan guretzat juridikoki desagertu behar dira. Bestela ez dira desagertuko. Eta leku askotan bidea mongotze jende bateri eskatzeko, eta gara, administrazioak baietza behar dira. Legeak horrela agintzen duelako. Euskal kurrikala eta euskal kultura, euskal kultura ere ikusi genuen hor eragileok Durangoko azokan, bizi gora bera, esaten ari garena esaten, eta guztu beste pixu bat uki behar duela legean, eta euskal kurrikuluna, zer esanik ez, ezta? Laizismoa ere, esango nuke, aipatzen dugunean Euskal Hezkuntza Zerbitzu Publikoan sartzeko baldintzen artean, laizismoa agertzen da. Eta garrantzitsua izango da, agertzea. Ni uste dut, hor kristau eskola ondo mugitu da, eta bero orain, egoerari bueltatxo bat emoten dugu atzera, ez da? Hau aztu zait, baina hemen ez du aukerarik ematen izaera publiko ezberdin eta berriak bideratzeko. Hemen ere, ekarpen bat egin genuen, zeidapen gehigarri bat ez artikularun batean, baizik eta zeidapen gehigarri bat, planteatzen genuen azan, goaz, Amerik eta 25 urtera egongo den lege batetaz, ez da? Eta, Euskal Herriko hezkuntza sistema nazionala, urratz bat, baina zergatik ez, aurre ikustea tarte honetan, mientras atea zabaldu, titularitate konpartitutako esperientziak aurrera eramatera. Udaletxe batean, udaletzaren pean, leku guztietan ezinezkoa izango da. Zenbat eta herri handiago bat, zenbat eta hori zailagoa da, hori argi dago. Baina, buruan, guri burura etortzen zaizkigu herri batzuk, nunagian, publikate ikastola, horren inguruan horako egitea, udaletxeren pean, aukera horiek zergatik ez. Betza zedapen gehigarri bat agertzea, atea zabalik egoteko. Zego gala momentu honetan aukera gitxi daude, baina hemendik 5 edo 10 urtera, esan dagoa, beti kontutan izan da legea. Gauza normal joan da, beste 25 urterako izango dela, igual hemendik 10 urtera egoera batzuk daude zenbait herrietan. Eta gero, esan dagoa, esperimentazioa da. Zertu badoa, ez dago esperimentazioa, ez doa aurrera, eta ondo badoa, ikusteko, ez da? Horretan, ikarpen bat egin dugu, zabaltzeko, ez da? Eta Euskal Herriaren esan dagoa. Jarraituko dugu, gure helburua da 2 artikulu horiek lortzea, baina, tartean lortzen badugu, 75 hori txukunago agertzea, hor ere, baina bai helburua, bereziki, holako Europar erakunde bat, Europar konsortzio bat eratzea horreri garrantzia emoten diogu. Azken finean, gure zehazkako lagunei laguntza emoteko bide oso egokia izan daitekelako. Momentu honetan, egia dena da eskualdeko bilerekin hasi ginenean, nahiko eskor ginela, ikastolen komunitate oso nahiko eskor ginen, momentu batzuetan, inkluso garatzen dut aurkezpen batzuetan, jendea, bakarrik gaude! Nik uste dut ja, momentu honetan, bakarrik gaude hori alde batera utzi dezakegula, eta momentuan, buelta, eine batean egoerarik buelta mozaiola, eta orain, alde herdiek egingo dutenaren zain daude. Gainera, aste honetan lehenengo bingen eta gero gaur jokinek ja aurreratu dute, pizkat atzeratuko dela prozesua, ze printzipioz genuen data zen, Kontsejo Gobernutik pasatuko zela, abenduaren azkenengo astea, eta baina aipatzen dute hurrengo urteko lehenengo 3 hilabetetan pasako da. Esan dakoa, politikan gauza batzuk egunetik batera bestera aldatzen dira. Gu momentu enten baikor gara, uste dugu lan atzukun egin dugula, egin duzuela, dute herrietan egon den eragina etxe ezberdinetan horrek ere bere fruituak emon duela. Agerraldia uste dugu izan dela, nola zango nokenik, un punto de inflexión nahiko garrantzitsua, eta horren totan horren zain daude. Pizkat, egia esan da, atxota gaur entzundakoa ez dugu oraindik ere guztiz ondo ulertzen, hartzen badugu kronograma eta urtarrian ataratzen badute, ez da problemarik, ze urtarrian legebiltzarra gainera itxuta dago, baina, martxoan ataratzen, martxoan pasatzen bada, Kontsejo Gobernutik, gero apirian badakigu, ja bi alderdi abertzaleek esan dute, ez dutela nahi gai hau nahaztu
udal eta foru hauteskundeekin. Beraz hor, hilabete eta erdiko, 2 hilabeteko geldialdia da, gero dator udal. Jo, guk esaten duguna, ez gara joango oporretan, gaia kakotzen artean itxi barik, baina, bueno, ja, momentu honetan, esan dakoa, martxora badoa, kontsejo gobernura, kontuz, ja, hostia, epe itxi dauz. Bueno, hau da, aurkezpena. Ni azpimarratuko gauza bat, dinote gaur, gainera, denarratzek esan dago bere elkarrizketan eta bandator berarekin. Eta da, gai ez dela bat ere erreza. Ni uste dut hori egia da. Zorionez nik formazioz abukatua naiz eta gauza batzuk ulertzeko lagungarria da nirezat, ez da? Baina ez da erreza. Horregatik esaten duena da. Arlo ezberdinetan daukazuen zalantzak, izan legea, izan onarpena gindua, izan 0 bat, izan momentu enten dauden hainbat kontu, problemarik galdetu. Ze leku askotan zabaltzen ari diren buruak, ja garai hauetan gaude fake newsen garaian, gai honetan izugarria da. Orduan, zalantzak bat dituzue, edo zen gaiarekin, bezaz, galdetu. Hori azpimarratu dugu Euskaldeko bira guztietan, eta gaur ere. Lotza bai, egia da, ikusten duzuna inkluso batzuk bere burua ditua dutenek egiten duten ekarpena, notola lehidu. Orduan, galdetu problema barik, eta gero hori ere, bakoitzak ekarpena, valorazioa edo guzti hori, horrela. Gurena, komplikatuena dela. Okazio erotuta, Aina. Aipatu dituzun Igual, markatu, interbentziotan, nik uste dut aipatu dituzuen bi interbentziotan, nik uste dut jende batentzat agian gauza berrik izango ziela, aipatu dienak, eta nik alderdi hortatik ikastolako irakasle izandako gisa, ikusi ditut benetan historian zehar, hainbat eta hainbat gai errepikatu egiten dira. Noski, egoera honen aurren lur jota ezin gehiagen ditut, baina erne ibili beharra bai daukagu. Ze ez da lehenengo aldian, publifikazio lege baten aurrean, edo publifikazio joko lege baten aurrean, bagian, nik ez nuke esango galtzen, baina bai berdefinitio behar izatea eskatzen digu. Momentu honetan nik ikusten dut ikastola movimentu barron, irakasle jende berri dagoela, logikoa dan bezala, belaunaldiak aldatu dira, baina nik faltan bota izan dudet beti gauza bat da izan da transmisioa. Niretzat hori izan da ikastolan mugimenduk izan duen hutsune handienetako bat. Handienetako bat. Eta krisis momentuetan horrek dauken nolabaiteko eragina erabakiak hartzeko momentuan eta posizio hartzeko momentuan, noski, bai pertsonalak eta bai kolektibo mailan, izugarrizko nolabaiteko ez dakit, auldadea bertan, ez da? Hori alde batetik. Bigarrena, ni oso kezkatuta nago euskararen kontuarekin. Gero ikusiko dugu baita ere, titulartasun horren historiak ere, bere mamie eta garrantzitsua baduela, ez da? Ez dakit nik beste leku batzutan, baina, ikusten ari gera, euskararen neurketak urtea junda, urtea etorri egiten dien einean,
ezagutzak behar bada gora egiten du zenbait lekutan, beste batzutan berriz beraka doa, baina erabileran benetan maldan bera goatz. Hau oso arriskutsua da, gertatzen ari dana. Eta ja, ez da bakarrik nolabait, euskara ikasi behar da, bagian gerora lan bat bilatzeko beharrezkoa izango ditalako. Baina euskara eta euskal kultura maitatzen ikasten ez baldin badegu, eta maitasun horretan ez baldin badegu bendetan nortasuneko bide hori irikitzen, jai daukio. Jai daukio, ze inglesa ikastea bezala izango da. Berdin. Eta guk Ordizian ikusten airea, egoera hori, hemen behar badago ezaugarri berezi bat, migranteen kopurua oso altua da, 19% bat bada, baina eskolak bakarrik ezin du euskaldu. Hor dago baita ere ze aliantza sortu beharko lituzken eskolak gizartearekin. Eskolak bakarrik ezin du hori dana egin. Lehenago ezin zon egin, eta gaur egun ere. Eta hor nik uste dut badagoela arazo potolo bat. Eta aurrez ikusi beharrekoa. Eta titulartasunari ze esango dizut. Titulartasunean dago la madre del cordero, zuk esan dezun bezala. Hor dago la madre del cordero. Eta saiakera pilo bat egon da, purifikazio lege begak, ere ikusi dugu zer gertatu zen, asimilazioa. Egon ziren baitare aurretik beste saiakera batzuk, eskola txikiak, publiko eta ikastolak batuta, zein ateratzen herrik behar bada, herri txikitan horren besede egingo zon, gizartea ez zatikatzeko, baina ezken batean, gaien duzana, dano dakigu zer izan da. Eta nahi, egia esango dizuet, egoera honek zenbait momentutan, eta gainean, entzuten dien ahotsak, horiek ematen diaten niri mina, ezta? Logikoa ikusiko nuke, alderdi batzutatik horrelako posizioak entzutea, ezta? Publikoa eta kito, ezta? Eta zenbait sindikatutatik ere bai. Baina momentu honetan, nik uste gaudela egoera baten baitare, hau lehena ere pasatu zen, baina oso momentu kritikoan garela esango dukenik, aipatu duzu bezala lege batek belaunaldi baten iraupena daukela. Eta alderdi politikoak belaunaldi batean aldaketa hondik izan ditzazkete, eta aldaketa horren arabera lege aldatzeko ere trikimailuk eta indarra handiek. Eskola boteretsua da. Bestela alderdi politikok ez dukete horrelako afiziorik eukiko benetan hori deszentralizatzeko. Konpartitzen dut, berdefinizioaren argi dago, eszenatoki berri batean kokatuko gara. Gauzak onbidean doakotasuna indarrean ipiniko da, eta doakotasuna eszenatokian eragin handi izango da, nire ustez. Teorian denagoko lehenik ere mantentzen da, doakotasuna. Eta badaude ejemplo batzuk, adibide batzuk, hori gauzatu ahal izan zitezkenak. Ikastola batzuk bakarrik daude, herri barrun. Gipuzkoan nik ezagutzen ditut bakan batzuk, zituta ipatuko. Hor borondate politikorik ez da egon, Ez nioa da, badaude excepzio batzuk, baina orokorrean berdefinizio bat egon behar dela, marko juridiko olako aldaketa hor badu, horretan guzti zagoz. Transmisioarenan ikustu dut kezka hori, argi dago, tortan bat egiten dut esan duzunarekin, eguneko unean. Eta gure ardura da, orain, transmisio hori eta ikastoletan aldaketak egongo dira, ikastolen kartean amendik itxira ere aldaketak egongo dira, gu laizkerria pagoaz ere, horren transmisioa hori kezka eguneko unean bat egiten duzurekin. Euskararen alorrean ere, Euskararen alorrean argi. Horregatik, azpimarratzen dugu, eta horregatik lehen konzeptu hori bezala,
Baude, elementu makropolitikoak gero laguntzen dutena, neurri konkretuak errezago ezartzea. Eta horregatik esaten duguna da, lau horiek jasota egon behar direla. Lau horiekin nahikoa ez da, beste zenbait gauza egon behar dira. Baina lau horiek ezin bestekoak dira. Lau horiek ez badira gertzen, beste neurriek kontuz. Oso zaila dira aurrera eramatea. Eta argi dagoena, nik uste, sartu garela orokorrean, gizartean, kultura batean, ikaslek, nik askotan erabiltzen dute ideia da, teleberria ulertzeko gaitasunarekin jendea posi da. Gero berba egin edo ez, baina teleberria ulertu. Hortik aurrera gauza bitzi. Eta nire zut horre erronka ere oso potola daukago. Eta erronka hori beste zenbait eragilekin, herrian eta hori egin behar duguna egunean zurekin ados nago. Eta titulartasuna klabea da, elemento klabea da. Azken finean, aldarrikatzen ari garena da, gure titulartasuna mantentzea, baina era berean, onartuak izatea, zerbitzu publiko bat emoten dugula. Hor dago, bi aldagai horrekin aurrera egitearena. Eta nik uste hori, ez duela, zer ikusirik 93ko legearekin, eta aurrera pausu hori lortzen badugu, aurrera pausu handia izango zen. Gero, beste pausuren bat egoteko. Baina bai, momentuak, nik uste orokorrean, azken hilabetetan, egoera politiko-sindikal nahiko aldatu dela, agian barrio aldatzen da bestera batea, baina nik uste gu daukagun, edo eukidugun altxorra eta eukidugun indarra izan da, pizkat gizartearen aurrean erakustea, sinisten dugula egiten dugun planteamentoan, oraindik ere gai garela, jendearekin, ikastolen dagoen jendearekin kontrasteak egitea, eta guzti hori aurrera eramatea. Hor dago elementu bat. Komunitatea benetan bagare da. Agian ez garai bateko indarrarekin, baina oraindik ere bagare da. Eta nik uste hori dela, baina bai, berdefinizioa eta transmisioa holako elementuak sekulako garrantzia dute eta horren markoa. Transmisioan asko. Transmisioan nik uste dut gizartean orokorrean eta inkluso beste mugimendu batzuetan eta hori transmisioarena bada gure gizartearen erronka bat. Ikastolena eta gizarte osoarena, nik uste goza batzuk pizka galtzen ez dira. Baina inguruko zara eta kalde bat eutzi eta nik uste hori dela zentrala. Bai, Zelakoa, zalantzak, badaude, bota, Venga. Nik egin ez duen azalpenen falta bota de gai bat. Egitasmoa zan azaltza edo ez, baina gure gizarte oso presente dagoena. Segregazioarena. Segregazioaren ingurun, Eusko Ikaskuntzan ekimenez edo, ari da akordio bat bultzatu nahien eta ikaskolak horren aurren ze jarrera dauka, ze parte hartze, inguru hortako kuestio horretan. Badakigu segregazioa rotuta dagoela kohesio sozialari eta kohesio soziala bai aukera berdintasunari eta belenek aipatu duen euskeraren erabilerari ere lotuta dagoela, ez? Orduan hori bat, galdera bat. Eta bigarrena, komunitatea eta aipatzen dugunen, legek aurre ikusten du aurrera begira aukera herrien implikazioa, udalen implikazioa, hezkuntza komunitateek ikastetxe ezberdinen arteko hezkuntza komunitate horiek udalaren bitartez edo udalarekin elkarlanean hezkuntza maila, eskualdetako planifikazioak eta hauta beste, hori nola aurre ikusten dezue elkarlan hori egin litekeela komunitate diferenteen artean, komunitate bakarra osatzeko bidea. Bigarrenarekin asko naiz, errezago dela. Egia da, guke udalen parte hartzaren inguruan akordioan ekarpen potenteak egin genituela eta orain ere. Baina egia dena da, eta batzutan zaila da sinistea, baina horrela da. Udaletxe askok hezkuntza gaiarekin ez dute nahi ezer. Eta legean, aipatzen denean,
udal batzarrak sortuko direla, zaten du, ahal direla sortu. Horrek esan nahi da, Ordiziako udaletxeak erabakiko da sortzen duena ez, eta Leioako udaletxea erabakiko duela sortzen duena ez. Eta ez hori bakarrik, hor aldaketaren bat egon detik, baina orokorrean alderdiek eudelekin harremanetan egon direnean, gu hori bentsat mezu hori jaso dugu, ez daude, no estan por favor, kalpatzen artean, Orduan hor badago gabezi bat, eta guk planteamendu horietan, bakizu guk udaletxearen papera beti goraipatu dugu, eta pentsatzen dugu, lehen esan dudana, zeidapen gehigarri horretan aldarrekatzen ari garena da, titulari konpartitutako proiektuak esperimentatzen badira, da udaletxearekin lotura zuzena eukita. Eta guk horretan konfidantza daukagu eta sinisten dugu. Baina egia dena da, udaletxeen aldetik orokorrean egongo dira batzuk, binot eta, bueno, nire bentsat Bizkaia gehiago ezagutzen dut, baina izateko lekeitio baten, ondarru baten, eta ipatzen diotiak, alderdi politiko ezberdina daude lekitxon eta ondarruz. Bai, badago, eta badago ikastetxe ezberdinekin lan egiteko aukera, eta guzti hori. Baina, Bilbora urbiltzen bazara, akabo, nire herrian, vamos, guk udaletxearekin, daukagu harreman, zero. Eta zero esaten duena da, zero. Ia ezer ez egiteko. Eta udaletxea gainera ez dauko gogori. Eta nirea esaten duan Leioa, Getxo, Erandio eta inguruan. Orduan, lehiaren azean egin diren alderdiak bai eukidute gogoa hori bultzatzeko. Baina udaletxeek, eta nik dut udaletxe potenteenak, esan dute, bueno, legean ipini aukera bezala, ez derrigorra bezala. Eta hori da gabezi nagusi bat. Orduan, udaletxe bakoitzan, esperientziak, aman komunak eta guzti hori bultzatzeko, horren atzean egongo da, herri bakoitzean, udaletxe bakoitzaren gogoa eta implikazioa. Eta, bueno, hori ja udaletxe udaletxe. Segregazioarena, bueno, ez dugu aipatu egia da. Bai, bueno, baina... hemen, argi dagoena da, hemendik itxira agertu behar dira neurri batzuk horren inguruan. Onarpene agindua, matrikula biziaren agindua, bigarrena oso garrantzitsua. Oso garrantzitsua. Eta esplikatuko zergatik. Orain arte ez da egon. Izango da lehenengo aldia horren inguruan agindu bat dagoela. Zerain arte, eta datuak ikusten baduzue, lurralde bakoitza izan da un reino de taifas. Eta errez azalduko dut. Bizkaian azkenengo bizpahiru urtetan, matrikula biziaren 160 sari itunpekora joan da. 60, Eta 40... Todo. Bai. Esan matrikula bizia. Matrikulazia diraz, barkatu, batzutan cogemos carrerilla, barkatu. Bai. Eta indar gitxi, gero eta gitxi, da? Vale. Eskertzen da. Bueno, a ver, matrikulaz bizia zer da, atzerritik datozen ikasleek edo familiek ez dute beraiek hautatzen ikastetxea. Hor dago eskolatze batzordea, lurralde bakoitzean dago eskolatze batzordea, eta eskolatze batzorde horrek, pizkat etxuta familiei erabakitzen dut nola bidali. Eta ikastetxetan oso famatua da el faz de los viernes, da? Ostiranero, bialtzen dizut bat edo bialtzen duzu beste bat. Orduan, horretan, esan dagoa, oso funtzionamento arrara da. Barrero epikatzen dut da. Bizkaian 160 bideratu da azkenengo bizpahiru urtetan sari itunpekora. Eta 60 barkatu, 60 eta 40 publikara. Beraz, horren ondorio zer gertatu da, gainera datua gaur agertu da. Momentu honetan, desoreka txikiena 3 lurraldetan Bizkaian emoten da. Bizkaien sare publikora doaz 160 bata, eta sare itunpekora 129. Azken urteetan gehiago bialdu baduzu ikasle horiek itunpeko sarera, ditxinaka, buelta monsaio. Lehen, orain dela 6-7 urte, Bizkaia zen desoreka handiena zeukan. Eta beste puntan zer dago? Araba. Araba da, ulertezina. 120 doa sare itunpekora, eta 80 publikora. Horrela, buelta emotea goerari, ezin eskoa. Eta momentu honetan, gaurko datuak, diraz, 120 dagoela sare itunpekoan, eta 80
dagoela sare publikoan. Eta Gipuzkoa entierra egade. Gipuzkoan da, 140 sare itunpekora eta 160 sare publikora. Orduan, guk askotan aldarrikatu dugu eta gai honetaz berba egin duguena esan dugu. Hau ezin da izan. Eta zorionez, agindu bat egongo da, printzipioz, aurreratu digutena da, pizkat, arau amankomunak egoteko 3 lurraldeetan. Eta arau amankomun horietan, logikoa den bezala, etortzen direnean atzerritik ikasle haiek, familia haiek, bideratuko dira, gitxien daukon ikastetxeari, horrekatzeko, logikoa den bezala. Eta bigarren faktore bezala, ikasle gitxien daukon ikastetxeari. Orduan, hau da, onartzen denen agindua, ez gaur egun, onartzen denen agindua, indarrean ipini behar den kontu bat. Eta gu pentsatzen dugu horrekin, egoerari, lagungarria dela. Zergatik gero ere, zer batzuk igual pentsatuko duzue, jode, baina gero bigarren urtean alde egin dezakete. Hau bai diraz datuak jaurlaritzarenak, normalean ikasleek 185-97 geratzen da, bilatzen duten tokia. Osa, bakarrik 1,13 aldatzen du. Eta aldatzen du norabide ezberdinetan, badaoz batzuk bidaltzen ditena publikara eta nahiago dute kristau eskolara. Berezik izu da amerikanoen artean hori asko, eta nire eskualdean oso zanguratzua da. Orduan, horreri gehituko diogu onarpen aginduan agertuko dena. Oraindik ere ez duguna guztiz ezagutzen, baina horre egongo da, badakizu, pizkat ziorgarritasun indizea indarrean ipiniko da, eta plaza batzuk errezabar batu beharko dira, ziurgarritasuna daudenei, eta egongo dela alde batetik bestera, egongo diren ikasleak. Orduan, neurri horiek eta gero, akordioan agertzen zela zen, 2023an plan espezifikoa egin behar zela, pizkat ikusteko mapa, eta ikusteko segregazio nukleak, ezta? Hemen beti da musika bardina entzuten dugu, publikak gehiago, nire herrian dago beto bat. Ez dakit lehioa ondo ezagutzen duzu, baina Gamiako osoan dago ikastetxe publiko bat, eta 100%. 100% dira atzerritarrak edo egoera zaurgarrian dauden ikasleak. 100% egituak. Orduan, karo, nire herriko beste ikastetxe publikoetan oso gitxi daude. Dana daude hor. Orduan, segregazioa kontuz, ja hirietara basoazte hori errepikatzen da. Gasteizen ere errepikatzen da. Gasteizen oso nabarmena da, Gasteiz dauko lau zonalde, eta zonalde bakoitzean topako duzue, Gamiakoko antzeko ikastetxe bat. Eta ingurukoa, oso bitxi. Orduan, gu pentsatzen duguna da, neurri guztiek indarrean ipinita, behintzat pauso bat emongo dugula beste estenatoki batera joateko. Baina, hori ere egin behar dira, publikako esan du, bihar ja konponduta egon behar da. Bueno, bihar, urtetan garatutako egoera bat, beharko dira, 3-5 urte egoerari buelta goteko. Eta gauzak ondo egitea. Onarpen aginduen agertzen dira, aber non aplikatzen da. Nire herrian esaten dut, ikastetxe horretatik, ziurgatuetasun indizea aplikatzen bada, igual 10 joan behar dira. Eta aber nola doaz. Eta igual 10 joan behar dira, 10 doaz kanpora ikastetxe horretatik, eta beste 10 etorri behar dira. Aber nola egiten den hori, dinot, erreza ez dut ikusten. Orduan, sartuko gara esperimentazio fase batean. Eta ikusiko dugu, horreri, gaur egun dauden datuei, buelta amor eta era orekatuago batean egongo garen ala ez. Eta herri argazki oso ezberdina daude, Hori ere, askotan publikakoek erabiltzen dutena da mediak. Nola media esaten da, guk atzerritar gehiago daukagula, horrek esan nahi da, leku guztietan atzerritar, ez. Ikastetxe batzuk beteta daude eta beste batzuk, gure antxeraz, edo kaso batzutan bitxio. Orduan, guk askotan esan dugu, herri horrenka dela. Eta horreri, guztien artean, ala, inberosiko. Lehenengo puntuarekin, urbanaren gaiarekin, legean oso gutxi esatzen da. Eta legeak esaten duena da, ez da elkarlan bat, hezkuntza proiektu bat, ez. Hitz egiten duena da, udal
sartzen die, guretzako, matrikulazio nolabait bulego bat sortzeko, edota estraeskolaretan ikastetxen artean akordiok eta lan egiteko. Benetan, ikastetxetan. Esperimentazioak eta gauza egiteko, ez du ez otxok esantzen lege. Gu bai esaten duguna. Gu momentu bukaeran esaten duguna esperimentazioetaz egiten egiten, hortaz egiten. Ez egiten, egiten egea, guazen herri batzutan eta guazen udalak bere protagonismo hartuta esperimentazio batzuk egitea. Eta hau ere ez da berria. Europa mailan leku askotan egiten da hori. Ematen du publika dela beti administrazioa eta hemen dagoen eredua, Europa mailan egoa da, 5-6 bat herrialdetan, gainitzuko guztietan, beste eredu ezberdina daude. Países, Holanda, Inglaterra, Dinamarca, Noruega, danak, ez dauki hemen daukagun eredua. Udaletan oinarritzen da, normali, ezberdina daude ere bai, oinarritzen. Eta hori da momentu honetan planteatzen eksperimentazio horrekin. Zergatik, ez degulako uste, eta aldeotatik lehen koldok esan du. Batetik egunea pasatuko egun batetik bestea? Ez, imposible da hori aldatzea, nahiz eta lege bat jarri, eta egin bako deguna da, gauzak pixkanaka iriki ditzagun bidea egutarako. Ez da gauza bat, guain legeak hau esaten ez, utxi, aukera eta guazen. Tetan, azken finalen esan duguna, 15 urte, 20 urte, 25 urte izango dien. Baina momentu hau da, bide horiek irikitzeko. Ez lege hortan esaltzen den bezala, ez baita esaltzen. Udaleia egiten zaile aipamena oso lausoa da. Ez dauke planteamiento finkurik hortarako. Planifikazio eskumena hezkuntza sailari bakarrik eskaintzen zaio. Esklusiboki hezkuntza sailari. Udalek aholkuk eta eman dizke, proposatu eta baina azken hitzaleti administrazioa duke, jaurlaritza duke. Hori da, proposamenak egiteko organo bat dagoena, planifikazioan. Bulego horren funtzioa zen izango litzateke, matrikula egitea eta ikasle banatzea, ez jasotzea bakarrik. Matrikulazioa jasotzea. Teoria eta praktika ez dakigu nola gongo da. Teoria izango litzake matrikula jasotzea. Eta informazioa ematea. Geratzen da gero, delegaritzara. Ez, behaiek azkenean aplikatibo sartzen dituzte zeak, eta hori ja... Baina, izan daidek hor bakarrik bulego bat gerturatzeko. Bai. Punto. Nahi duenak, gero posible da, guain ere atako dana, online ere posible da matrikulatzea, hori badaude beste bide batzuk. Eta galdera bat, eta familik barakile ez dola esaten, baina familik aukeratzeko aukera, bala, redundantzia. Eskubidea? Bai. Aukeratzeko eskubidea nun gelditzen da, porque, claro... Hori, principios eskubide universala da, baina murriztuta dago baita nahi. Alegia, leku egunezkeo, ez dago problemaik, arazoan noiz sortzen da, leku batzutan, leku ez dagoenen lekuetan, eta hor, mua gartzen die. Eta hori zergatik, baina arte, izan da, nik dazken baimenak edo planifikazioa hortarako, momentu honetan, hemendik aurrean, seguro eski, etorriko da beste faktore bat da, eta da, segregazioaren kontra egin nahi da politikarekin, ebitatu nahi da, ikasle mota bat, zaurgarri egoeran dauden ikasle, danak leku batea jutea. Eta hortarako, hoiei ere, muga jarri nahi zaiet, ez, hemen, portzentei bat baino gehiago ezin zerte matrikulatu, beste leku batea konbretzuen. Eta hor, transbase bat dugu da, eta zaitasunak egu dira, eta lehen koldok komentatu duena, ez da erresa, ez da,
zaitasunak daude, baino egia da ere nahi baldin badu benetan, zen danok hitz egiten dugu, segregazio kontra, segregazio bai, baino nahi baldin badu benetan segregazio kontra egitea, esperimentazio hauek ere egin beharko die, eta seguro eski, familia batzuekin arazo izango ditugu, eta familia horiek ere bai, eta, bueno, hola punto da, baino benetan, hori nahi baldin bada, lehen Koldo komentatu duna, Arabakoa, Gasteizkoa da, paradigmatiko, paradigmatiko, hemen ikastetxe bat, Tokinen, 180, eta handik 50 metrota, 105 Tokinekin. Eta hori ez da, zeak auzoan gutxi daudelako, ez, hori da, badagoela hor, ez da jikuzen, batzuk batea juten dira, ez da juten dira, eta hori, edo, esaten dugu ez, onartzen dugu, eta ikasle horiei, ikastetxe horiei, baliabide gehiago ematen dizkego eta bat, hori izan nike politika bat, edo esaten du, ez. Hau, lortu behar dugu, erabatea dugu bestea, banatzea. Eta, hori egin mani maezu, banatze hori egiten mani maezu, baten murriztu beharko duzu bere eskubidea. Hori abiskat, dagoena, eta esaten dut, igual datorren urten beste goza badago, eta igual beste urrenun beste bat, zer hau, esperimenta barretu dagoa, eta ikusi bat, ze emaitzak ematen ditu, ez da erresa, beste Europa baian, teko askotan saiatu die, eta nik daki dela bentsat, inok ez du lortu hori, eguneko unan bentsat. Baina, guraso batek eduki ez daken eskubidea, eduki behar duen eskubidea, ikastetxea aukeratzeko, esan duzen bezala, murriztu liteke edo muga dakizkiote. Baina hori oso gezki erratu lertu, hori bakarri itupekotan, ikastoletan, itupekotan gertatzen da, ezta? Publikoan gertatu biteke hori? Ikastetxe publikoan gertatu biteke hori? Hitz egiten nahi da, iragana edo etorkizuna. Etorkizuna hitz egiten nahi balin badea, biei. Denei, de hecho, aginduz... Asai. Agindu hori, zirribor hori, onarpen, datorren urteko matrikulazio. Hortaz hitz egiten egia momentu honetan. Datorren ikasturteko 23 matrikulazio hitz egiten egia, eta hori da agindu bat mahai gainean dagoela, jauen dela hilabete eta erdi mahai gainean zeona. Eta agindu hortan, ez zuzen ere, hori plantatzen zuten. Ezberdina, sare publikoan. Zeai gabe, mugai gabe, eta saritun duan mugatik. Gainean, ez. Ez dugu onartuko. Hori ez dugu onartuko. Onartuko du joku hori, banatzea bat, baldin eta ganontzako baldintza berdina baldin badia. Bestela ez. Eta hori izan zen, bueno, gure marragorrie. Baina, horatzen ez, zuzendariekin, eta berdin zain, egin behar balin badegu eskuz matrikula, ingo bat eskuz matrikula. Baina ez dugu onartuko bi joku arau ezberdina. Bai onartuko du momentu baten, igual batzuei murriztu ingo zaizkie eskubide horiek. Pero bueno, joku holakoa da. Eta momentu honetan, biak emango digute ofizialki, baina daukagun informatzen arabera, balditza berdinak izango die denentzat, berdinak. Bai itunduan eta bai publikan, berdinak. Artikulu guztietan, azaltzen da, denentzako berdin. Horreaino esan dezaket, horreaino. Gero praktikan, ez dakit, baina momentu honetan geroa begina, hola dago. Orduan ikasleen eroriko 50 aldatuko. Ordiz, jataz egiten ebali maria, bueno, hor txikikoa. Nik uste, hor, ezaten duenean hori, Jose Luis, kontutan izan behar dugu, hori klabea dela. Joko arau berdina izatea guztiotzat. Segu, pentsa dezakegu, agian oso ikastola zale den familia bat azkenean ikusiko duela murriztuta bere hautatzeko eskubidea, baina kontrako fenomenoa ere gertatuko da. Oso publikazalea den familia bat ere murriztuta egotea. Horregatik, esaten duguna da, aplikazioan, gertatuko direla gauza batzuk, agian herri honetan, barkatu, kristau eskolarik ez daukazuelako. Baina nik ipintzen naiz nire herrian, barriro kokatzeko, betiko ikastola, Gaztelueta. Gaztelueta segurazki, hori izagotzen duzu. Pentsa, oso publikazale den batentzat, esaten dutzela, ez, arau honen aplikazioagatik joan bat zara Gazteluetara.
tela, Bueno, ikastolara doan baterantz ere, tela. Orduan, guk esan duguna da, badakigu hau murrizten duela hautatzeko eskubide hori, por cierto, inciso, kuriosoki, eskubide universala da. Eskubide universalen deklarazioan agertzen da. Ni, beste gunean kasualidad egon nintzen irakurtzen, agertzen da eskolaratzearena, baina hautatzearena ere maila horretan dago. Beraz, bueno, bitxia bada ere, murriztuko da. Guk esan duguna da, murrizketa hori guztiontza bada, pues hemen esperimentazio horretan sartu beharko gara. Baina esaten ari garena. Kontuz leku batzuetan, eta supusen tordizin ere, dinote, komplikatu izango dela. Dinote, bi ikastetxe dauden herrietan, ni ordizik itxio ezagutzen dut. Baina banoa, Bizkaira nire emazteren herrira lekitxon, ostia, lekitxon ere bi ikastetxe dagoz. Eta han bai Real Atleti diren modukoa da, igual hemen ere. Osea, ikastolakoa dena, ikastolakoa da, eta publikakoa dena, publikakoa da. Orduan, bueno, Baina baldintza berdinetan ez ginete deberatuko, nahiz ikasle kopuru berdina izan, gela kopurua ez da berdina izango. Gela kopurua berdina izango da. Hor da, gure gakoa. Gako bat hori da. Hori ja, beste eztabaida bat, beste eztabaida bat da. Eta beste eztabaida bat da, lotuta doakotasunarekin. Efectivamente, hori egiteko gu beharko genituzke administrazioak gure eskuetan jartzen ez dituen baliabideek. Eta hori da, momentu honetan, legeari ere eskatzen dioguna, esatea, guazen talde bat itea, guazen talde bat esartzea, ez dugu eskatzen datorren urteako, datorren ikasturteako, badakigulako ezinezkoa da. Badakigulako ez daudela baliabideik hortarako. Ez dago. Ezinezkoa da. Esatea urtero derrepente, 250 milioi edo 300 milioi mai gainean hartzea urtero gastatzeko, esan duzu, ez dut. Bai ez dezaten mani mai baten batek, de acuerdo, Horatzen mani problema gabe. Hora, oso zaila izango da, baina hori egin beharko da. Eta efectivamente, momentu baten, gelak izan dizke topeko gela, gero realidadea buten mani magea, tope hori nola funtzionatzen du, hori bai, hori gola da, total hori gola da. Hori dizik ikastola 25ko edo 26ko ratio dozke, HH eta LH, eta urbanetak guen izango die 23. 23 ez, uste duen, 23ko ratio dauzke, egin ezkoa. Esberdintasun bat dago. Jose Luis, publifikazio, eskola publikoaren mailara iristeak, zuen nahi dute bitartekoa jarrita eta doakotasuna nolabait onartuta, kalkulok ateratetuko dituzte, hori egiten daneako, zenbat diru beharko litzateke, nolabait hori finantziatzeko. Galdera bat. Publikoarekin bat eginda, gobernuan ze partida euki beharko litzateken horri aurre egiteko. Egin dezute estenari hori 20 urtetaz hitz egiten nahi ez da? Nik 10-15koa bakarrik eskatzen da. Nik 10-15koa. Lehen esan dizuet gutxera gaur egun zenbaki nolak ez, esaten genuen. Sare konzertatuan gaur egun gastatzen 600 milioi euro, eta sare publikan 1.400.000 euro gutxera gara, osea, bikoitzak, kasi. Gure ustez, ez da behar, hori dana, eta gure doakotasuna bideratzeko, beharko genituzke lehen esan dugu, 250, 300 milioi euro. Ikasleko zenbat izango litzateke hori? Bai, 1.500. 1.500. Diario asko ondo. Zer despasetan daude? A ver, momentu honetan, sare konzertatuan 3.500 euro ikasleko, eta sare publikoan 6.000. Hori da, gaur egun dauden zenbaki, bigarren galdera da, dana publika sartuko bagine eta dana sistema hortan sartuko gine, 300 euro izan beharren, 7 euro izango dira. Teoria, egiska eta arrosamor, bitzake hori izango, segurazki taldek zeatik, kantuko ziren, eta ez da ere, baina, kalkulu askar bat hola egiteko, bai izan ditu.
Pini dugu musikia pizkate zuik ere. Beste galdera bat. Atseginago egiteko. Haitu zate esplikatzen eta ibilbidea pixka bat ikastolena, historian zehar, rabar, eta pixka bat azaldu bezue. Txantxa eginez, txar bat eginez, kasi alternatorrik egoa. Zeren, batzu, nahi baino gehiago, izaten du ikastola eta pribatua. Lehenengo ezaugarria pribatua. Orduan, uste konbeni dala, gure ezaugarriak zein zurien gardia iraztea, eta baita ere juridikoki zer gehan, zergatik gehan, eta abar da bat, badirudi ondasune guretzako gelditzen dala. Orduan, hori pixkat azaltzen nahiko nuke, zer gehan, zergatik, gure baldintzak, hori dena. Bai, kooperatiba gehala, kooperatiba zesan nahi du. Asko herri onurako kooperatiba direla, horrez zesan nahi du. Kooperatibako titularitatea ez dala betirako, transmitituten dala, eta abar. Bai, a ber, oso asko daude, nik kooperatibaren ez nuke ipatuko. Hoi da, betidanik izan digun eztabaida gure artean. Polizio ikastola Sofia Zanoni izan zen, Sofia Zanoni izan zen. Berez, uste zazpi ziela lehenengo bazkide, eta horien titulariatean geunden. Baina gure funtzionamentu etzan hori. Funtzionatzen genuen, zer, eta hori da ikastolen ezaugarria. Nola funtzionatzen da? Begia, herria eta parte hartzen duten estamentu guzti, deitu guraso, deitu familiak, deitu langile, eta kaso batzuetan, ikasle, eta nahi dan kasuetan duala, parte hartzen duten, hor hartzen dien erabakietan eta horren kudeaketan. Eta hori da oinarrizko mundua. Gero, efectivamente, juridikoki kooperatiba izan da gehien hurbiltzen da ezaugarri horietan. Horretik esan dut ez da baita askotan izan degulako. Gure helburua ez da kooperatiba izatea. Gure helburua da kooperatiba dituen ezaugarri horiek izatea. Eta da, daron arten, eztabaidatu, erabakiak hartu eta kudeatu, azkenean, gure seme-alaben etorkizuna hor dagoela, ez? Eta, efectivamente, ez dago animo de lucro, hemen, inok, ez du, euro bat ere bere etxean baten, arrebes, tokatzen zaigu normalean, bai lana eta bai dirua ikastolan ustea, eta horren ondorioa ere, bada, zendapena, nola da, herri onurako izendapena. Herri onurako izendapena da, dator ere horregatik, dauzkagun ezaugarri horietatik. Klabe hor dago, zer egin dugu, zer nola egiten dugu, eta hortarako, gero, efectivamente, egiten dugu kooperatiba, baina, zehazkan iparraldeko ikastoletan, ez dago kooperatiba bakarra denez. Hoik elkarte kulturala die. Espera batean mugiratzen dute. Eta hemen, guain bai kooperatiba uste danak egan, ez da gelditzen bakar bat ere, azkena uste bilaguna izan zara, azkena bilaguna izan zara, abiatu bat danak, kooperatibak ea. Kooperatibak bihurtu geha, horregatik, kooperatiben ezaugarriak, gure ezaugarriak gaudelako. Beste galderaik edo ekarpen edo espaldin badago? Etxe amaiera dago diogu, mila esker esortzagatik.